parte hartu. Lehenengo galdera, Asier Iragorri Basauriko alkatea eskupilotan jokatzen zuen garaian. Benetazko argazkia edo adimen artifizial bidez sortutako argazkia. Adimen artifizial bidez sortutako argazkia. Bai, zuzena. Bale, hurrengoa. Etxe bizitza eskaintza eskasa eta prezio altua da, Galdakako herritarren ardura nagusia. Datua benetazkoa da edo faltsua da. Benetazkoa da. Ba ez da benetazkoa. Eta azalpena ematen du. Galdakostarren hirugarren kezka da etxe bizitzaren. Bale. Hirugarrena. 2021, M8aren atarian Facebookeko talde batean idatzitako iruzkina. Menos mal que ya han prohibido el 8M. Bale, hau da pandemia garaian. Bai, iruzkina benetazkoa da edo ez. Bai, benetazkoa da. Bai, benetazkoa da. M8aren atarian eta hor jartzen du geuriaren esteka. M8 egin zen, nahiz eta komentarioak esan ezetz. Zaratamo ondoko Lapatza usoko euskaldun baten 1980ko bideoa. Benetazkoa da bideoa edo adimen artifizial bidez sortutako bideoa da. Benetazkoa da. Benetazkoa da. Irudietan Kalista Madariaga Etxeandia, Jon Arretxe Basauriarrak grabatutakoa. Eta azken galdera. Usansolok Burdinezia berreraikiko du Galdakotik banatzen duten mugak zehazteko. Ez dut uste egia denik. Ez, albistea faltsua da. Hori da. Albistea faltsua da, eta hau da geuriak argitaratutako inusente eguneko albiste bat. Bale, 5-4 asmatu ditut.